Zientziako laugarren gaia, indarra eta presioa fluidoetan. Lehenbizi, oinarrizko kontzeptu bat azaldu garret. Presioa zer da? Presioa indarra azalera unitatekoa da. Hau da, indarra zati objektuak daukan azalera. Indarra, aurreko gaian ikusi bezala, newtonetan neurtzen da, azalera metro karratuta. Eta presioa, adibidez, paskaletan. Hori izango da, guk erabiliko dugun neurria, paskala. Hemen dituzue. Atmosferaren eta paskalaren arteko erlazioa eskatuko bagenu ariketaren batean jartzea, baliokidetasuna jarriko genuke. Fluiden propietateen inguruan oinarrizko kontzeptu hauek ez ditut azalduko, eta zuzenean dentsitatera pasako naiz. Dentsitatea, masa eta volumenaren arteko erlazioa da. Masa, zati, volumena. Masa, aurrekoan ikusi bezala, kilogramotan, volumena, metro kubikotan. Eta dentsitatea beraz, kilogramo, zati, metro kubiko. Likido baten barruan gaudenean, kanpoan ez gauden bezala beste indar batzuk daude. Ze indar ditugu fluido baten barnean? Zer eragiten du indarra fluido baten barnean? Indar hori egongo da. Fluidoaren, dentsitatearen baitan, dentsitatearen ikusi bezala, kilogramo metro kubikotan neurtzen da, G, gravitatearen azelerazioa, 9,8 metro segundu berbi, H honek sakonera neurtuko du, gero eta sakonago likido batean sartuta, likido gehiago dauka gainetik, eta beraz, gorputzari eragiten dion indarra, gero eta handiagoa da, eta kontuan eduki beharreko beste elementua indarra neurtzeko orduan, fluido baten barnean gaudenean, sartzen dugun gorputzaren azalera. Gero eta azalera handiagoa izan, fluidoaren barnean, likido horren barnean sartzen dugun gorputzak, gero eta indar gehiago jasoko du. Azalera, metro karratutan. H, altuera, sakonera, metrotan. Gravitatearen bezala, metro segundu berri. Fluido barneko indarra ezagututa, presioa iaia berdina da, baina azalera kontuan hartu gabe. Hemen daukazue, formula. Lehenoko formula berdina, baina ese jarri gabe. Honetan ikusten da, fluido bat barnean sartzen da, eta elementu honek, fluidoa barnean dagoenak, alde guztietatik indarra jasotzen du. Indar hori neurtzeko, aurreko formalari ego genuke, eta presioa neurtzeko, hemen dagoena. Fluidoaren dentsitatea, gravitatearen azelerazioa, dagoen altuera, sakonera, hori izango litzateke. Eta presioa, paskaletan neurtuko genuke, aurrekoan azaldutako bezala. Ereduan, 55 metroko sakoneran dagoen elementu bat. Uraren dentsitatea, hau da. Datua. Izanik, presioa zein da? Dentsitatea, hemen jarriko dut. Gravitatearen azelerazioa, eta zein sakoneran jartzen dugu. Gero eta sakonera handiagoan jarri, gero eta presio handiagoa. Elementuaren dentsitatea gero eta handiagoa, likidoaren dentsitatea gero eta handiagoa, gero eta presio handiagoa. Kalkulak eginez, paskaletan ateratzen da emaitza zuzenean. Gorputzen barneko presioa kontuan hartuta,
likido berdinean dauden bi elementuren arteko presioa berdina da, bi puntu ezberdinetan. Kontuan izan da, presioa, indarra, azalera dela, alde bateko indarra, zati alde horretan dagoen azalera, eta beste aldekoaren arteko indarra, zati azalera, berdina izango da. Eta hau da, prentsa hidrauliko bat funtzionatzeko oinarrizko kontzeptua. Adibide batekin, argi ikusten da. Bai? Bi enbolo ditu prentsa batek. Bat, 10 zentimetro karratukoa, eta bestea, 1000 zentimetro karratukoa. Bai? Indar bat egiten zaio, alde batean. Zer indar jasotzen du, enbolo handiagoa. Bai? Printzipio hau da. Enbolo txikian, indar txiki bat eginda, enbolo handian, indar handiagoa jasotzen da. Horrek balio dezake adibidez, indar gutxi eginda, kotxe bat altxatzeko. Datuak kontuan hartuta, alde bateko indarra ezagutzen dut, alde txikikoa, demagun alde txikikoa hau dela, A, eta bere azalera ezagutzen dut. 10 zentimetro kuadrokoa. Beste aldean, ez dut ezagutzen zen indar jasotzen den, bai, ze azalera daukan beste aldeko enboloak. Hau da, ezagutzen ez duten bakarra. Ekuazioa ebatziz, hola gaitu batzateke. Baligak ordezkatuz, ateratzen zait, FA, A puntuan egindako indarra, 10 kilopondiokoa izanik, beste aldean jasoko dudan indarra, 1500koa. Bai? 100 aldiz gehiago. Honek zentzua dauka, zeren alde bateko azalera, 10 zentimetro kuadro, beste aldekoa baino 100 aldiz txikiagoa. Orduan indarran proportzio berdinera egiten da. Indarra bider 100 egiten da. Lau kontuan, bultzada indarra likidoetan, kontuan eduki behar dugu zer gertatzen den uretan sartzen gianean. Uretan sartzen gianean, gure pixua arindu egiten da. Zergatik? Gure oinarrizko pixuari urak gorantz bultzatzen dionez, arinagoak gehala ematen duelako. Bai? Bultzada indarra. Bai? Hau izango litzateke. Gure hau pixua arrunta. Ken? Bultzada indarra, adibidez uretan sartzen gianean, goraka egiten digun indarrak, lortuko dugu gure likido barneko pixua, itxurazko pixua. Eta honetan, oinarritzen da, Arkimedesen printzipioa. Nola kalkulatzen da, ze bultzada indar daukagun likido batean sartzen gianean? Hori izango da, likidoaren dentsitatearen araberakoa, eta likido horretan sartzen den elementuaren volumenaren araberakoa. Eta baita ere, gravitatearen, azelerazioaren araberakoa. Pasatu dut. Honen adibide bat. Objektu bat sartzen da, bere dentsitatea hau izan. Eta forma kubikoa eta ertzak hauetako. Bai, oraingoan ez digute zuzenean volumen esaten digute ertzaren tamaina. Orduan gero, ariketan volumena kalkulatu beharko da. Uraren dentsitatea ere hau da. Orduan, bultzada indarra hori kalkulatu behar da. Bai? Baina lehenbizi, bultzada indarra kalkulatzeko volumena behar dugunez eta ez dukagunez, kalkulatu behar da. Zein izango da kubo baten volumena? Baldea berri. Azkenean, ateratzen dena dela 0,008 metro
kubikoko volumena daukala likidoan sartu dugun burdinezko objektu horrek. Masari dagokionez, masa izango da, aurrean ikusitako dentsitatearen formulan oinarrituta, dentsitatea bider volumena. Orduan, dentsitatea ezagutzen dugu, hau da, volumena kalkulatu dut, biderketa eginez, gorputzaren masa dauka. Orain, bultzada indarra kalkulatzeko. Likidoaren dentsitatea esan didate. Urarena da. 1000 kilogramo metro kubiko. Volumena kalkulatu dut. 0,0008 eta gravitatearen azelerazioa, balio guzti hauek ipiniz, bultzada indarra, 78,4 newtonekoa dela ateratzen da. Eta objektuaren itxurazko pisua kalkulatzeko, bere oinarrizko pisua, kalkulatu dugun berri, oraintxe kalkulatu dugun bultzada indarra. Pisua, badakigu gure ikasgaian, ez datela masa, ez direla 73,7 kilogramo, baizik eta hori bider gravitatearen azelerazioa. Balioak ordezkatuz, aterako zaigu, itxurazko pisua, 545,9 newtonekoa dela. Hau kontuan izan da, hemen gorputzaren flotakortasuna esplikatzen da. Bultzada indarra kontuan hartuta. Noiz flotatzen du gorputz batek? Bultzada indarra. Urak, kasu honetan, edo likidoak, eragiten dion gorako indarra. Pisuak beraka eragiten diona, baina ondiago berin bada, gorputzak flotatu egiten. Bindar horiek berdinago baldin badira, hortxe geldituko da, urra salean, ez gora, ez behera. Eta pisuare handiagoa baldin bada, likidoak eragiten dion bultzada indarra baino, ondoratu egiko da.